Kanadan bizi, baina neguarekin batera Mexiko aldera abiatzen da, sail ikaragarrietan, talde koloretsuetan epeltasun bila. Halako bidaia bat proposatzen dizugu, delikatua, dotorea aldala, zikoina batekin batera. Bidaia literarioa, kritikoa eta ia espirituala. Danimarka. Errealitatea batzuetan hor aurrean daukazuen harripuska horren antzekoa izan daiteke. Iluna, pisua, astuna. Danimarkan Hans Christian Andersen idazlea jaio zen. Aita ere alakosia zuen harri honen antzekoa, gizon iluna eta tristea. Baina alaitu egiten zen eta koloretsu jarri igandetan. Igandetan semeari ipuina kontatzen zizkion. Bibliakoak edo Xerezaderenak 1001 gauetakoak. Gizon triste horrek arotza zen, eta semeari hilkutxa baten oholak erabilita egin zion sehaska. Gero ipuin zoragarria kontatuko zizkigun, baina giro ilun horretan jaio zen. Orain Eskandinavian ere giroa iluna da, gero eta laburragoa da eguna, hemen baino laburragoa. Eta errealitatea ere batzutan guk geuk iluntzen dugu. Seguruenik gehientsueno gogoratuko duzue 2005an nola egin ziren Mahomaren karikaturak eta nola hasi zen halako negu islamista beldurgarri bat. 11 urte igaro dira, odol asko isuri da, dena begien itxireki batean. Bai orduan, Hans Christian Andersen garaian eta gerora ere eta orain, argitasun bila abiatzen dira, askotan eskandinaviarrak, daniarrak, Andersen Afrikaraino joan zen, eta Karen Blixen Afrikaraino joan zen, eta Afrikako oroitzapenak novela utzi zigun. Diotenez, errealitatea eta eguna hain da iluna, beharrera abiatzen direnean, Eskandinaviako persona askok, Kopenhageko hiritar askok, lanpara txiki bat uzten dute piztuta beren etxeko gelan, hor behan ikusten degunaren antzekoa. Hartara, lanetik, beharretik itzultzen direnean, han badakizue Eskandinavian ez dagoela ez persianarik eta ez errezalik, ez dago kortinarik, argitasun guztia xurgatu nahi dute. Behintzat argitasun txiki hori daukate, ongi etorri gisa, faro gisa. Literatura ere holaxe da, holakoxea da, lanpara baten antzekoa, besterik gabe. Eta hala ere, bidaietarako aukera eman diezagoke. Diotenez, Afrikara, astebeterako joaten danak, eman dezagun Marraketxera, novela bat idatziko du. 2 astetarako doanak, ikusiko du, handiegia da Laura, eta artikulu bat idatziko du, ozta. 3 aste pasatzen dituenak ez du ezer idatziko. Eta hala ere, gaur aurkeztera gatozen novela, Kairon kokatuta dago. Nik egun bakar bat ere ez dut Kairon pasatu. Ez dut ezagutzen, baina hala ere ezagutzen dut Nagin Mahfouz, haren novelak, edo Jakobian eraikina, ala Zuani idazlearena. Eta ara nun novela bat idatzi dut, Kairon egun bakar bat ere pasatu gabe, han kokatua. Juan Jose Milasek esaten du, literatura nolabait ere hegazkin baten antzekoa dela. Bagoaz, zeruan barrena, eta ez dugu entzuten motorra. Irakurleak ere ez daki barruan zer dagoen, baino badoa, aldala, urrutira. Eta gu ere, abiatu gaitezke. Behar bada, ez ahate moaten batekin batera, Andersenek ahate itxusia idatzi zuenean bere buruaz ari zen. Gu zikoina batekin abiatu gaitezke. Diotenez, Hans Christian Andersenen tristura ere handia zen eta gutun bat omen zuen bularraldean hil zenean, baina agindu zuenez ura ezin zen zabaldu. Eta bagoaz, zikoina batekin, hegoalderantza, zapla, behean Kopenhageko lanparak.
ikusi bitartean. Alemania. Zikoinak ez du mugarik ikusten, baina mugak gero eta nabarmenagoak dira, gero eta jende gehiago dabil. Jende horrek ez ditu mugak zeharkatzen. Mugak zeharkatzen ditu jende horren barrenak, jende horren bizitzak. Mugimendu klandestinoak dira, ez dira ziklikoak. Eta milaka aur dabiltza nora ezean, Alemanian eta Europa osoan. Baina goitik bera ere jeisten da zikoina, eta xehetasun eta ohitzen da. Izena bizena jartzen dizkie personei, ez dira zenbakiak.
Eta hor, esate batera, Rafik Xami idazlea. Idazle siriarra, alemanez idazten duena, Narradores de la Noche novela zoragarria idatzi zuena, euskaraz Eskua bete izar irakurri daiteke. Rafik Xamiren bitartez jakin dezakegu, arabiarrak ere izan daitezkela kristauak, kristau koptoak esate baterako. Arabiar guztiak ez direla berdinak, edo kristau guztiak ez direla berdinak. Edozein modutan Rafik Xami ipuinen beharra aldarrikatzen du. Kunderak beste modu batera esaten du hori, zenbakietaz ari garenez. Berak matematika asistentziala aipatzen du. Zenbat eta azkarrago bizi, orduan eta gehiago ahazten dugu. Eta horra ipuinak. Ipuinetan gordetzen omen dugu gizakiok jakinduria. Horrean ikusten duzun enaren antzera, haiek hegoaldera doaz, senean gordetzen dutelako informazio geografikoa eta asistentziala. Guretzat hain da hundia, bizitza, hain da mugagabea, Joseba Sarneandiak esan bezala, ipuinetan gordetzen dugu gure jakituria. Baina enarak horregatik egokitzen dira teilatu azpietan, teilatu egaletan, etxe barruan kontatzen diren ipuinak entzuteko. Horra Robert Blyren hipotesia. Rafik Xamik dioenez memoria ona behar du ipuin kontalari batek. Baina Joseba Sarneandiak zehazten du, eta ark idatzia da. Giza banakoarentzat, zein giza saldoarentzat, gu guztiontzat, ahazmena beharrezkoa da. Gauza batzuk gogoratuz, beste batzuk ahaztuz, beste batzuk asmatuz horrelaxe bizirauten dugu. Baina tarteka memoria ona dugulako, hau bezalako ipuinak gogoratu ditzakegu. Aiaz, eskale errukarria izan zen Mamut erregea ezagutu arte. Harenera eskean iritsi zen, baina astiro-astiro erregeak ezagutu egin zituen gizon behartsuaren doainak. Denbora garrenean, erregearen konseilari izatera iritsi zen, Aiab eskalea. Baina Aiaben jatorria pobre izan, eta ez ezaguna, eta horrek mesfidantza piztu zuen erregearen inguruko gortisauen artean. Gainera, iluntzero, jauregiko beharrak amaitutakoan, Aiab konseilaria, gelaska batera joaten zen, gelaska hartan giltzapetzen. Ohitura susmagarri hark, gortesauei pentsarazi zien Aiab, erregearen kontrako azpikerian zebilela, asmo makurrak zerabiltzala alegia, eta erresuma ondatu eta porrokatu nahizuela. Erregeari horren berri eman ziotelarik, hark hasieran ezin izan zien sinetsi, baina gelaskako misterioak zalantza eragiten zion, eta zalantza gotu egin zitzaionez, ez bat eta ez bi azkenean, Aiaz konseilari maiteari gela erakusteko agindu zion. Aiaz penaturik ezezkoan tematu zen, ez zuela zertan gela erakutsi, benetan etze bilela gaiztoz, baina horrek areagotu egin zuen erregearen kezka. Eta Aiadek atea zabaldu nahiez. Memoriarekin, olako ipuinak gogoratu ditzakegu, memoriaren bitartez, eta gainera jakinmina erein, jakinmina piztu, sekretua, literaturaren beste edoai bat. Miguel Delibesek esaten duenez, idazle bakoitzak 3 P aukeratu behar ditu edozein lani ekin aurretik. Personai bat, pasio bat eta paisaia bat. Gure novelan, Laranja bat, Zaborretan novelan, karabino aukeratu dugu, kristau koptoa, zabor biltzailea. Eta haren lagun, Nagib, memoria honeko, itxu, ipuin kontalari bat. Pasioa, zaborretatik ihes egitea. Eta paisaia, zaborren auzoa, badakizue, Kairon kristau koptoak zaborra biltzeaz arduratzen direla. Haiek erreziklatzen dute zaborra. Eta Mokatan auzoaren kontrapuntua, Alkaraba, Kanposantua, Hilerria, milaka jende bizita bertan, eskolak, jatetxeak, dendak daude. Eta metafora bat, hori ez nion Delibesei ikasi, baina diotenez, idazle bakoitzak edozein laniekin aurretik metafora bat aukeratu behar du, aldatu daiteke novelan zehar. Horixe da guk aukeratu duguna.
Gure novelaren metafora, karabino mutikoak ez duelako sekula laranja bat jan. Halako batean eskatila batek zaborretara bota du, eta handik hartu du eta osorik jandu laranja bat. Osorik, dastatu. Eta hemen bildu garenok ere baditugu hirupe. Paisaia, zeru amaigabea, zikoinarekin batera hegoalderantzakoa zelako, orain sartzen ari den eguzkia laranjaren antzekoa delako. Pasioa, hegaldia, uhalik eta ondoen egitea, onik iristea, ikastea, amets egitea. Eta personaia, gu geu, irakurle eta gure bizitzen benetako protagonistak. Belgika. Ez da memoria ona behar Belgikako sarraskietaz oroitzeko. Baina kontuz, muturreko bortxak, izugarrikeriek lehen aldia ezabatu egiten digute. Ahaztu egiten dugu iragana, ez balego bezala, orainari begira. Baina memoria ona bagenu behar bada, iraganeko pasadizoak oroituko genituzke. Esate batera, bi gazte anonimoren izena badakigu, baina bi gazte ginearren bizitza eta kabera. Ez dugu antzi, orain dela 15 bat urte, Bruselako aireportuan mekanikariak hegazkin bateko karburante ontziak ikusmiratzen ari zirela, bi gazte haien gorpuak topatu zituztela. Koita Jagin eta Tonkara Fode, 14 eta 15 urteko ginearrak. Hipotermiak eta hipoksiak hil zituen. Koita Jagin eta Tonkara Fodek seguruenik ipuin asko entzunak izango zituzten, eta miseriatik iesi, amaiera zoriontsu baten esperoan menturatuko ziren hegazkinaren erraietan.
Jakitunek diotenez, Estatu Espainiarrako hiritar bat, Marokoko bat baino, 12 bider hobeki bizi da. Frantziako hiritar bat, Marokoar bat baino, 20 bider hobeki. Alemaniako bat, Egiptoar bat baino, 45 bider hobeki. Egunkariek azaldu zutenaren arabera, Koita Jagin eta Tonkara Foderen gorpuen alboan, gutun bat zegoen. Europako nagusi eta arduradunei. Gehiegi sakrifikatzen eta arriskatzen garela iruditzen bazaizue, jakizue Afrikan gehiegi sufritzen delako dela, eta pobreziari aurre egiteko, gerra amaitzeko behar zaituztegula. Behar bada Belgikan egon arren Rafik Xamirekin gogoratu gaitezke berriro ere. Politika eta lukainka antzekoa dira. Nazka sentierazten dute, nola egiten diren ikusita. Baina memoriarekin aleginak egin ditzakegu, ipuina gogoratzeko, eta gogoratzeko Aiad konseilari handia, bere gelaskan erretiratua, eta erregearen jakimina, eta konseilarien ezin ikusia. Heriotzara kondenatuko ez bazuten, noizbait ere Aiadek amore eman behar izan zuen, baina atea zabalduta, gela utxutxik topatu ez zuten ba. Kapa zahar, maiztu bat baino ez zegoen, han hemenka adabakiz josia, makila bat eta sandalia are xaharrago batzuk. Erregeak, ahoa bete hortz, adiskideari argibide bat eskatu zion. Eta honek azaldu zion egon, pozarren zegoela Mamut erregearenean eta harro, baina horrekin batera aitortu zion, sekula ez zuela bere jatorria ahaztu nahi izan, bere jatorri xumea, eta nola heldu zen erresum hartara kapa eta sandalia soil haiekin, makila xahar baten laguntzaz. Eta horrexegatik itzuntzen zela iluntzero, gela hartara, benetan nor zen gogoratzeko, nondik zetorren ez ahaztearren. Holako talka izan zuten Koita Jagin eta Tonkara Fodek ere. Amets egin zuten, baina gelako atea ere itxi egin zitzaien. Heriotza topatu zuten. Txinatarrentzat limoia da heriotzaren metafora. Eta idazleak laranjazko eta limoizko hitzak aukeratu beharko ditu. Eta gure baitan sartu beharko du eta zikindu, pinturetan bezala, gure baitako baztertzailea, rasista, bortxatzailea, axolagabea, eskuak zikindu eta behar bada, alde honak ere topatu, oasiak, toki ederrak. Juan Mayorgak dioen bezala, artistaren lana zaratatik musika ateratzea da, zikinkeriatik lurrina. Halakoxe espiritu poetikoarekin eta kritikoarekin goaz aurrera. Hegazti baten laguntzaz, memoria onarekin, eta behar bada horregatik txoriekin gogoratuta Gasteizen dagoen instituto bateko grafiti bat gogoratu dezakegu, han behebean. Burua txoriz beteta daukadala diozue. Arrazoi duzue, baina zuen kaiolak baino nahiago ditut.
Frantzia, eta kontrolak, eta tiroketak, eta sirenak, eta zikoinarekin batera, zeruan gora egin behar, tiroek harrapatuko ez bagaituzte. Bidean, kaletik datozen antzarak ere badatoz, hegaldaka. Diotenez, hainbat gizon emakumek egoak nahi lituzkete, Frantziatik Inglaterrara joateko, ez diete uzten. Diotenez, hango erreginak ipuinetan bezala, urrezko koilarak erabiltzen ditu, txakurrei jatena emateko. Guk haien berri jakin nahi genuke, jakin nahi izan dugu. Antoine Galland orientalista frantsesak, 1000 eta gauetako ipuinak ekarri zituen Europara. Baina adi, esotismo faltsuekin, manipulatuekin, hori oroitarazi berri digu Jouma Haddadek. Liburu batean aitortu digu, nik hildut Xerezade. Eta are gehiago, bere eskuez hilduela dio. Oso ondo dagoela Xerezade, oso ondo dagoela bere ipuinak, Aladin eta Alibaba, eta... Baina Xerezade bere burua arduratu dela dio. Bertan goxo egin zuela, ez zuela bere herria salbatu nahi izan, sultana sobornatzearekin konformatu zela. Hori esan berri digu Jouma Haddadek. Hala ere, bidaian aurrera, zikoina, memoria honekoa izaki, André Parrot arkeologoarekin gogoratu da,
Sirian egon zen arkeologo utzi zioten bitartean. Ta berak dio, Siria izan bidegurutze ikaragarria dela, kulturala, linguistikoa, zeta eta espezien ibilbideetan, eta bidegurutze geoestrategikoa finean. Berak horrela laburbiltzen du bere lana. Persona zibilizatu bakoitzak bi aberri ditu, bere jaioterria eta Siria. Behar bada horregatik jakitunek ere gogorarazten digute, gomendatzen digute, berrorientatu beharra daukagula, topiko eta orokorkerien gainetik. Baina tiroek, atentatuek, iragana ezabatzen digute, inor ez dago horatzen Antoine Galanetaz. Inor ez dago horatzen kultura musulmaneko personen bakardadeaz, Adonis egon zan hemen, aurrekoan, ark ondotxo jakingo du, zer sentitzen duten bere herrikideek, askotan lotxa, askotan ezintasuna, askotan malabarismo intelektualak egin behar dituzte, beren kultura aintzat hartu, hala ere, eta halako laikotasun bat aldarrikatu, errespetua, babeslekua. Oraindik ere, negu islamista luzean gaudelako, naiz eta gu hegoalderantza joan. Zuhaiz batek erortzean zarata handiagoa egiten du, baso batek aztean baino. Eta horra Parisen eta Arben Jelun, aspaldian Bego Montoriok itzulia. Eta horra bakardade gorrian bizi direnen ostatu bateko araudia. Debekaturi dago jatekoa gelan prestatzea. Debekaturi dago emakumeak ekartzea. Putetxe bat dago Xe Magibel hemendik gertu. Debekaturi dago bederatzitatik aurrera irratia entzutea. Debekaturi dago iluntzean kantatzea, batez ere arabieraz edo kabilez. Debekaturi dago gelan masturbatzea, horretarako komunera joan. Debekaturi dago hormar berpintatzea, altzariak mugitzea, kristalak apurtzea, bonbilak aldatzea, gaixo jartzea, beherako izatea, politika egitea, lanera joaten ahaztea, familia ona ekartzeaz pentsatzea, neska frantsesei umeak egitea. Debekaturi dago gela honetan edifizio osoaren esparruan hiltzea. Hiltzera zoazte kanpora, zuen herrira esaterako, komodoagoa da. Eta ez gara jabetzen, horren bakarrik, horren isolatu sentitzen diren, hoiek, kanpo harremanetarako ministro ezin hobeak direla, udan ikusten ditugunean Marokora, Argeliara bidean, han bitartekari ezinbestekoak izan daitezkela. Egia da Egipton ez naizela fisikoki egon, baina Nagui Mahfouz ezagutzen dut. Abdelataia idazlea egon zen Kairon eta melankolia arabiar bat idatzi zuen. Zorionez Abdelataia ezagutzeko eta itzultzeko zortea izan nuen Parisen bizi den Marokorra da. Har kontatzen zuen, asteburuetan lagunik ez baldin bazaio joateko etxera, ez dela dutxatzen. Ez duela lurrinik eta perfumeri botatzen, benetan bere gorputzaren usaina, usaintzeko, aditzeko. Horra, nire ametsa, zarata, zaborra, usaintxarra, sentiaraztea. Horra, egile baten asmoa, letretatik aparte, zentzumenei eragitea. Letrak bai, Descartesen pentsatzen dut beraz banaiz, bai, baina behar bada Abdelataia ezagutu eta gero, amesten dut, zikintzen naiz, sentitzen dut, usaintzen dut, izerditzen naiz, obsesionatzen naiz, beraz, banaiz. Eta gu bagarelako, bagoaz zikoinarekin aurrera, zapla, iaia egunotako ilargia ukitzeko aukerarekin, hegoalderantza.
Aspaldi xamarrean, hiri baten kanpoaldean, miseria izeneko gizon xahar pobre bat bizi zen. Txabolare xaharra zuen, baina atarian oso ale ederrak ematen zituen laranja arbola bat zeukan. Zoritxarrez, zuhaitz ederura hirirako bide ondoan zegoen eta bidaiari askok laranjak lapurtu egiten zizkioten. Egun batez, San Pedro gelditu zitzaion etxola ondoan, bideak nekatua. Miseria frogatzearren, amona errukarriaren itxura hartu eta jateko zerbait eskatu zion. Zuhaitz hori besterik ez dut, baina hortik nahi duzuna hartu dezakezu, miseriak erantzun. San Pedrok laranja gozo batzuk dastatu eta saritza zer nahi zuen galdetu zion miseriari. Bizitzeko nik nahikoa nuke laranja ondoaren fruituekin, baina bidaiariek lapurtu egiten dizkidate. Ara, atsegin nuke lapurretan datorrena, zuhaitzan bertan harrapatua geratzea, nire baimenik gabe handik jeisterik ez izatea. Hala izan bedi, esan zion San Pedrok agurtzearekin batera. Eta biharamunean bertan zaldikotxe bat igaro zen miseriaren txabola ataritik, barnean jaun bat eta alaba zeramatzala. Aita, ze polita diren urrezko sagarroiek, tematu zen eskatila laranjak ikusita. Bat nahi nuke, urrezko sagar bat. Gizonak gidariari bat hartzeko agindu zion, baina zuhaitzetik jaitsi nahi izan zuelarik, josirik geratu zen. Jauntxoak itzultzeko agindu zion, baina morroia ezin bada handi jaitsi. Jauna, arbola xarmatua dago, adarretan harrapatuta nauka. Gizona aberatsa saiatu zen, baina hura ere gidaria bezalaxe geratu. Zuhaitzera txikia eta jaitsi ezin da. Etxolaren atetik ostera, miseria, kur, irriz ari zen, eta gero diru apur baten truke joaten utzi zien. Euskal Herria. Iluna sartzean, arabieraz, ari zuria beltzetik bereizterik ez dagoen une horretan, edo frantsesez, txakurra otsoarenetik bereizten ari den ordutsu lauso horretan, zikoina, nekatua, Baionan pausatu da, katedraleko pinakuluetan esate batera. Bitxia da, lehen sirenak eta tiroak eta atentatuak hemen ziren. Hori gogoratzen du zikoinak, gaua soseguz betea datorkion bitartean. Eta gaua pasatu, egun sentiarekin, mugarik ikusi gabe, bidasoa zeharkatu, eta ordizira iritsi da. Eta ordizian KAF lantegiaren tren fabrika handiaren ondoan, Malkasko auzoa. Eta ara, etxe txiki bat, etxe ziztrin bat miseriarena bezalakoxea, eta lehenengo solairuan, kartentxo bat atean, Afrika. Ara joaten ziren, emakume gose ziren beharginak. Baina bidean aurrera goaz zikoinarekin, zapla, eta iritsi gara, ataun aldera, ezkerretara egin dugu. Han jaio zelako, Josi Arratibel, Kontu Zaharrak liburua idatzi zuena. Kontu Zaharrak Hans Christian Andersenek bezala bere aitari entzundako ipuinak ziren. Eta han jaso zuen Lapurren leizea izeneko ipuina. Han deskubritu nuen nik, Alibaba itzuntzen ari nintzela, Abrete Sesamoren ordezko euskalduna, Abrete portas klisklas esaten baitu lapurrak kobazuloaren aurrean, Ferrate portas klisklas, eta barruan noski, aberastasunak. Eta ondorio bat, ipuinen unibersaltasuna. Ipuinak berdintxoa direlako, Ataunen, Bilbon, edo Marraketxen, edo Kairon. Eta bidean aurrera goaz, eta ederra da koloren ugaritasuna ikustea, hoiekin liluratzea, zentzumenak betetzea, usaintzea, eta Gasteizera iritsita gogoratu dezakegu. Hans Christian Andersen handik pasatu zela, Afrikatik bueltan, Ternez iritsi zen, Burgos barrena. Eta Olastiraino iritsi zen, Olazagutiaraino, trenbidean bukatzen zelako. Han diligentzia bat hartu behar zuen Baionara joateko. Gaur egun, Gasteizera joaten bazarete, iluntzero, ordutxo honetan ere, ari zuria beltzetik bereizterik ez dagoen honetan, zikoinak etortzen dira, eta katedral berriko pinakuluetan pausatzen dira. Eta
Gasteizko abenidan bertan antenetan, dozenaka zikoina. Esan digutenez, Eskandinaviatik datoz haiek ere. Hemengoak Afrika aldera joaten direlako. Eskandinaviarrentzat gurea epelagoa zaie, eta gurei ara joateko gogoa pizten zaie. Eta bide batez, zuei udagoienean esan zaizue hegaztien antzera urrutira joateko gogoa pizten, antzara eta zikoinekin batera, ez derrigorrez, epeltasun bila, bai behar bada argitasun bila, edo besterik gabe esperientzia berrien bila. Markinako Jose Maria de Mugartegik alaxia aitortzen du bere Memorias del Moro Bizkaino hortan. Berak gogoratzen du somodu ederrean, Markinan, bere jauregian, aberastasunez inguratua, gogoratzen zala beren etxetxoarekin, hango terrazan, hango tapiz baten gainean, tea hartzen zutelako iluntzeko ordu hortan, ari zuria beltzetik, bere izterik ez dagoen horretan. Iburu zoragarria hori ere. Baina unibertsaltasunak azkenean dena jazten du. Zaborrak aipatu ditugu, Kairo aipatu dugu, baina etxeko atarira ateratzen garenean zer ikusten dugu gaur egun, norbait etxeko kontenedoretan miaka zerbaiten bila, zerbait eskuratu nahian. Urrun eta hurbil hitzen arteko aldea gero eta lausoagoa da. Horregatik da ederra Najat el Asmikeren azken patriarka novela. Jatorri marokoarreko neska honek katalanez irabazi zuen Ramon Llull sari preziatua katalanez. Polita litzateke, noizbait jatorri arabiarreko idazleak izatea euskaraz. Hori bilatzen dugu guk ere, nolabait ere laranja bat dastarazi, entzunarazi, ikusiarazi. Ikusi duzen bezala, mintxok hitzei kolorea ematen die, sortzaile aparta da. Gasteizera joaten bazarete, zikoinak ikusi eta gero eta kafe bat hartu nahi baldin baduzue, kafetegietan ikusiko dituzue, abenidan Ajuria kafetegian edo tabernan bere pinturak sapaian edo bazterretan. Berea da baitare Don Quijoteen Bizkaia liburuaren ilustrazio lana, edo gure liburua, laranja bat zaborretan. Peiok berriz hitzei egoak ematen dizkie, bere diskoetan entzun izan dugu, edo Alos Kuartetekin batera, edo Benito Lertxundirekin, Xabier Leterekin, garaie batean, Dulce Pontesekin, Aize Oialak diskoa, baina film, antzerki lan eta bestelakoetan, hemen. Horregatik liburuari beste zentzu bat eman nahi digu, beste zentzumen bat, eta QR kode baten bitartez, niri eskapatzen zaidan teknologia horien bitartez, Peioren musika entzun daiteke, Felipe Barandiaranen ahotsa, zetazkoa, belusezkoa, edo Mintxoren marrazkiak. Eta horiek izango dituzue kanpoan nahi izan ezkero, gero ikusgai. Hor daude bere originalak eta nireak.
Espainia. Nekez baino animoso doa zikoina. Behar bada gogoan du, ekainean hemen San Juanetan egiten dugun suaren garaitsu hortan, han gau zuria ospatzen dutela, Eskandinavian 24 ordu egun direla. Horren bila doaz, argitasun horren bila. Umoritsu ere badoaz, eta batzuk gogoratu dute Barrio filmea. Barrio filme hartan txiste bat. Auto batean, hijito bat, marokoar bat eta beltz bat. Nordoa gidari, polizia zen erantzuna. Animoso eta airoso doaz. Eta gogoratu dute, behin Urapalategik idatzi ere egin zuena, eman dezagun Ginean, Tunkara Foderen eta herrialdean, izan zela ospitale batean pasadizo misteriotsu bat, ospitale batean gure esklaboaren gela bezalako bat zegoen misterioz josia. Bitxia zenbat hiltzen ziren gela hortan, eta jakinez arrazoia zein zen. Ikertzen hasi ziren eta ezin asmatu arrazoia. Sorginen bat ere ekarriko ote zuten medikuek, ezin jakin, zergatik hiltzen ziren horren beste gela hortan. Gau ez, maindira garbitu eta jendea joan egiten zen, lehortzen ari ziren maindirak lapurtzera, baina jakinez zergatik hiltzen ziren horren beste. Halako batean erabaki bat hartu zuten. Gela horretan, 311 gelan, norbait arramarioan sartuko zen, eta 24 ordu pasatuko zituen zirrikitu batetik begira. Misterio handi gutxira argitu zen, egun sentiarekin. Handik, denbora gutxira, garbiketa egiten zuen emakumea sartu zen, eta arnasa hartzeko aparailu desentxufatu zuen, aspiradora entxufatzeko. 15 minutuz iraun zuen bere garbiketa lana, taulasi hiltzen ziren eguna joan eta eguna etorri gela hartako gaixoak, ordurako hilda. Alaxe doaz zikoinak, baina filosofatzen ere badoaz eta behar bada batek esan du bizitzan bi persona mota daudela, irakurtzen dutenak eta irakurtzen ez dutenak. Batek esan du analfabetoak benetan analfabetoa direla, irakurtzen jakin eta irakurtzen ez dutenak. Beste batek berriz esan du bizitzan bi persona daudela, izan liburuak erratzen dituztenak eta erratzen ez dituztenak, nahiz eta irakurri ez. Hala egiten zuten Valentzian 15. mendean liburu arabiarrekin, edo Granadan lengua arabika debekatu zenean. Bestearekiko jakin-mina galdu zelako, bestearekiko interesa. Horregatik literaturatik noski itzulpenaren aldarria egin beharra dago, babeslekua ere badelako. Erdi Aroan bi itzulpen eskola nagusi izan ziren, Bagdaden bat eta Toledon bestea. Hori gogoratu dute Arantza doazelako. Eta esate baterako, Abizena, mediko eta filosofo persiarra, bi personaren artean itzultzen zutela, bi itzultzainaren artean. Ibn Daud juduak, arabiratik gaztelaniara itzultzen zuen ozenki, gelan barrena zutik zebilela. Eta Dominikus Gondisalvi kristauak berriz, gaztelaniatik latinera bihurtzen zuen, orduko kultura hizkuntza. Horixe da literaturaren aldarria, irekitasunarena, harresiaren espirituaren kontra, itzulpenaren espiritua. Horri esker hartzen dugu atsegin. Ez dizut esango goiz usaineko ahotsa duzula. Ez desertuko errekan aroa zarenik. Ez dizut esango gazela begiak dituzula. Ez zure hilea arratsaldeko haizea baino leunagoa denik. Ez dizut esango zure mugimenduek zikoinaren hegaldiaren dotorezia dutenik. Ez eguzkialdeko mendimagalen sosegoa dutela. Ez baita egia, zure gorputza nahiko normala da, baina zurekin enagoenean
maleriaz gaixotzen naiz. Eta behar bada Toledon gaudelako, Zikoinak ere gogoratu du Euskal Herriko miseria ipuña, gaztelaniaz, el peral de la tía miseria, izenarekin ezagutzen dela, eta noski, laranjaren ordez, madari bat, txerremen bat, ageri dela. Zaldiko txiko jauna eta laba bezala, asko izan ziren miseriaren laranja ondotik jaitsi ezinik geratu zirenak. Egun batez ostera, hoi ez bezalako bidaiari bat joan zitzaion, izan ere, erio jo baizuen miseria gaixoaren atea. Joateko ordua duk prestadi, ez izan alako presarik erantzun miseriak. Erio sumindurik zegoen eta txabolatik lehenbailen irteteko agindu zion. Joan aurretik laranjatxo bat nahi nuke, eskatu zuen apal-apalik. Erio igo zen zuaitzera, baina ura ere jaitsi zinik geratu zen. Haren birauak, haren hitz ustelak. Hala ere azkenean, ez tiki eta astiro hasi zen. Miseria, libranazak hemendik. Ez da pentsatu ere, gero ni zurekin eramateko? Ongi da, hitz ematen diat, hik deitu arte, enaizela ire bila etorriko. Miseriak askatu zuen erio eta ezpeitio deitu, geroztik ez da haren txabolara itzuli. Horregatik esaera da, mundua, mundu den bitartean, miseria bertan izango da. Euskal literaturare izugarria aberastu da itzulpenekin, itzulpenaren espirituarekin. Laranja bat zaborretan, non naranjan labasura bihurtu zen Gerardo Markuletaren itzulpenean. Ark itzuli zuen, liburu gordin bat, limoizkoa, Medi Xarefen Arkimederen areneko teura, Parisen bizi diren jatorri marokoarreko edo argeliarreko haien seme-alaben bizitza, gordina. Eta zaborretara ere historia gotatzen ditugu, Joseren historia bibliakoa delako, Hans Christian Andersenek lilura zentzuten zion aitari. Baina Joseren historia, dakizuen bezala, berriro ere, musulmanek jasotzen dute, kristauek jasotzen dute, eta juduek jasotzen dute. Liburuko erlijio hiruek. Arabieratik ere itzultzeko gai gara. Jakobian eraikina aipatu dugu lehen, baina Arantzazu Roiok itzuli zuen Mohamed Shukriren ogi hutsa. Eta besterik gabe gogoratu dezakegu. Estatu Batuetan, liburu produkzioaren 3% besterik ez dela itzulpena. Baina gu horrera goaz. Nekatuago behar bada, ilusionatuago ere bai, hegoalderantza, zapla, zapla.
Afrika, Maroko. Iluna barrean iritsi da zikoina Afrikara, eta guarekin. Oraingoan jabetu da mugaz, 14 kilometro direlako, 14 kilometro ur gazi, limoizko, eta lanparak nora ezean. Benetako muga geografikoaz ohartu da. Behar bada horregatik, proposatu zuen Tahar Ben Jelunek ere zubi bat egitea, mugarik ez nabaritzeko. Zapla bidean aurrera, Rif aldean gizon bat, zuhaiz bati atxikia. Zikoina harritu da eta itzuli batzuk egin ditu. Ez da bil laranjak lapurtzen, eta ez da erio. Mohamed Shukri idazlea da. Artean, hartzain, pobre. Zuhaiz txiki eta leunago bat bilatu nuen. Enborra besarkadarekin biltzen nuen. Hartan, emakume baten gorputzaren forma marraztu eta zizelkatzeari ekin nion. Emakume bate daukana edukiko du. Astebete behar izan nuen eta 3 zulo egin nizkion. Bat bularretarako. Hartan 2 laranja ezarri nituen. Beste bat ahorako eta azkena hankarterako. Horra hor beraz nire zuhaitz emakumea. Batzuetan laranjak ipintzen nituen, bestetzuetan sagarrak, nik murduskatu edo milikatu nitzaken titiak ziren. Eta beheko sakonunean, zapi bat ipintzen nuen gurin edo olio apur batekin. Zuhaitz hartan, emakumerik ederrenak imaginatzen nituen. Urrutian ezkerretara Atlas mendikatea eta elurraren xuria. Eskubitara, zigurat baten antzera, Casablancako mezkita, Afrikako handiena, Jasan bigarrenak ala nahi zuen, Afrikako faro izatea, baina dotoreziaren ondoan, albo-alboan, pobrezia erabatekoa, pobrezia eta miseria gorria, zenbat karabino, zenbat zabor. Horregatik zikoinak ez du etxitzen, ipuinetan jakinduria dago, baina berari miseriaren bukaera zaio gustatu. Horregatik Joseba Sarlandiak proposatzen duenean guk asmatzea, gure bizitzekin bukaera berriak asmatzea, hori nahiago du berak ere. Horregatik doa urtero Marrakech aldera. Konbentzimentuz, kemenez, eta lako batean, urruti, argitasun gorria, irigorria, Marrakech, argitasuna. Argitasuna delako harriak ezkutatzen duena. Behar bada literaturak lilura hori piztu dezake, edo hori bilatu dezakegu. Atlas mendikateko harria da. Eskandinaviako eguna bezala, iluna, tristea, pixua, baino barruan argitasuna ezkutatzen duena. Eta lasi iritsi gara irigorrira, eta Eskandinavian bezala, Kopenhagen bezala, lanparak bekaldean, sua, gero eta su gehiago, kandelak, eta Jemal Fana azoka. Ipuin kontalaririk izomen da geratzen, Juan Goitisolok esaten den bezala. Baina pentsa dezakegu baietz, geratzen direla, eta kontatzen ari direla beduinoak, basamortuan lotara erretiratzen direnean, iluntzean, lanpara txiki bat pizten dutela muino baten gainean, duna baten gainean, kanpamentua behan eta lanpara goian. Eta norbait gutako bat galduta baldin badabil, egarriak, goseak, hurbiltzen baldin bada, beduinek berriro ere irupe, printze, printzesa, preso eta poetatzat hartuko dute. Printze, printzesa, daukaten guztia eskainiko diotelako. Haumea hil behar baldin badute, arkome bat hil behar baldin badute, hilko dute, datorrenari eskaintzeko. Galdetu gabe nor den, galdetu gabe hiltzailea den, lapurra den, ezarrez. Baina preso sentituko da hainbeste gororen artean, eta biharamunean, akaberan, poeta izatea egokituko zaio, hitzik ederrenak, berbarik, egokienak aukeratu beharko ditu bere eskerrona azaltzeko, gure antzera. Eta postasunez, halako malenkoniaz, iritsi gara nekearen nekeaz, eta abian pausatu.
eta zikoinarekin batera, gu. Eta ipuinak, eta ipuin kontalariak baldin badaude bekaldean, Txemal Fana plazan, haien bukaera. Hitza zilarrezkoa baldin bada, isiltasuna urrezkoa da.